Iratia estondoa zuloa ganaz, zean uritarra naz, oin bizi oinatik nazen arren. 31 urte dekoaz, eta egunerokotasunean irakaskuntzan egiten dut lana, 0-2 urte bitarteko umeakaz, eta gero asteburutan eta nire denbora libran herri kiroletara dediketanaz. Gaur egun aizkorara gehien bat, baina trontzan eta segan hasi nintzen, eta herri kirolen munduen arlo askotan murgilduten hau. Nik txikitatik ikusi zindu da herri kirolak etxean, ura eta herri kirolaria izan da. Eta azkenean asteburu guztietan ibiltzen ginen leku batetik bestera edo etxean entrenatzen ibiltzen zen, etorten ziren gure lehengusuek edo inguruko jentea entrenetan beragaz bebai. Orduen plazarik plaza ibili zin gara, eta 15 urtegaz ni pesalto hori emon hauen trontzan, esti Etxebarria Areatzako neska bategaz. Eta gero hortik itxire, Almitza elkartea, sega elkartea ezagutu ginen, eta horren bitartez hasi nintzen sega munduen bebai, eta hortik aurrera etorten dire gauze barriek, eta nik uste dutela apurtxuet normalidadetik kanpo buru ez dakit, beste ez dakit zelan esplikau ez, apurtxo bat esaten dana desahogo edo ez, eguneko buruko minek eta holako gauze guztiek hor botaten dugu ez, oindala gitxi ume bat eukiot, urte bi egon gara pandemien geldi eta aizkoran asteak azkenean deskonektetako aitzaki beta ez, oin asteburutan plazarik plaza gabiz ezibizinotan eta estedentzien hau umeagaz, da oso ondo disfrutetan nabil, baina egie da aizkoran urtetea nire momentutxo hori ez, dediketea oso importantea dela pentsetan dut, eta horretarako baliozte. Pandemia horretik beti pentsetan ginen berantza doala, nik behintzet, ez nauen ikusten naizta emakume batzuk ginen plazetan eta ez nauen ikusten gero askorik. Eta pandemia eta gero, pentsetan ginen amaituko zala ez, gehien bat neskan aldetik. Eta ez dakit egun batetik bestera agertu gara, bai aizkoran eta bai harri altzetan hainbeste neska, hainbeste mutil gazte, aizkoran bebai ontxe etorri dire beste ez dakit 10-15 mutiko, eta ez dakit nik uste dut gero apurtxo bat urte batzutarako nahiko ondo dauela. Eta egie da bebai honik iziten diela modak, ez? Gu hasi ginenetik 5-6 urtean ez da egon jenterik apenas, orduen plaza gehienetan egoten ginen ni eta beste 3 kontauta, eta oin hainbeste gauz, eta nik uste dut nahiko ondo dauela momentu honetan. Eta pentsetan dut, gehiago erazpadoa behintzet manteni dutea. Atzean dauena gaur egun dire herri kirol eskolak. Zuk ez badekozu herri kirol eskola bat, lan gehiena dau beti plazatik atzean, egurrak erosi, egurrak ipini. Aizkoran indagero, kendu. Segan, belardia topau. Eran behar dozuz ja 2 pertsona zorrosten eta beste bat sega pikatzen. Txapelketetan behar dozuz 8 pertsona belarra biltzeko. Nik uste dut dauela jendea prest laguntzeko. Azkenean nik suertea dekot, materiala gaitanak dire, baserri bertan dekot, egurrak erosi eta eurek iten doztie dana. Ni bakarrik nintzen izango kapasa egiteko. Eta oin dauz herri kirol eskolak, adibidez Ostolaza, Izeta, Gabriel Zaralegi badabil aizkoran erakusten neska askori eta mutiko askori horrik dauzelako. Eta moda hori urten da, batean crossfitetik etorri dire hainbeste gazte, eta esan dudazen honik Gabriel eta honik danak dauz lanean tope. Horrik aurrera aterateko. Horregaitik dinot, gero gatsa dela manteni dutea. Azkenean nik ezagututen dut herri kiroletan jente asko 5-6 urte egon dana, baina gero ja ezin dauena aurrera segidutan niteko suertea, aitak jartzen doztezela egurrek,
eta gero bikoteak be laguntzen doztela, bestela eske ez da biabe. Ez nik usteot, iten dauriena da kumplidu, urtean baten, adibidez Bilboko jaietan ez, ipinten dauri aste nagusian herri kirol egunek, aste bat egoten da, herri kirol ezberdinek, baina gero urte guztien zehar estiak ordetan. Estiak ordetan egongo dela beste zehozer, baina bai dela, emoten dau herriko jaiek direnean, ipini bada herri kirol saio bat, bertsolariak eta berbena bat, eta ez da. Segan jokatu dut Euskal Herriko txapelketetan, da gero Europako txapelketan be bai. Almitza Sega elkartelen esan dutena, horre eukiten dugu izaten da lan desberdina, hemeko lana normalean da lan luzea, eta bertako segakaz, eta Europako txapelketako lana izaten da oso motza, bi minutuko lana, edo minutu eta erdikoa, azkar eta ondo mostera ez, eta horra 16 urtetik eta 8 urtera zailkatu naz, urte biri baten jokatuten da. Eta gero aizkoran, urrezko aizkora, urrezko kopa, Euskal Herriko txapelketa, gero Boskiroleko txapelketa be bai jokatu izan dut. Eta beti horri bilten az ez, oin 2 urte irabazi nauen urrezko aizkora, oin 3 Boskirol txapelketa be bai, eta Euskal Herriko txapelketan bigarren gelditu nintzen, urrezko kopan be bai. Eta azken aurten jokatu da urrezko aizkora, klasifikau nintzen final erdietara, lehenengo semifinala irabazita, baina justo erori nintzen eta lesio baten erruz ezin izin hauen parte hartu. Eta oin ateetan dekogu Euskal Herriko txapelketa eta Gipuzkoakoa be bai, zen ni Gipuzkoan hau federaute, eta horrako entrenetan. Fisikoa azkenengo 4 urteetan Iker López entrenatzaileagaz nabil, eta beragaz hasi nintzenetik ustot izin zela elantez hil después ez. Beragaz hasi nintzenetik kriston aldaketa igarri nauen fisikoki. Eta psikikoki bebaiz azkenean ez da bakarrik entrenatzaile fisikoa asko animetan dozku, entrenamientu guztietan beti deitu edo mezu bet edo bertara etorten da bebai, eta horrek asko laguntan dau. Gero etxean beti entrenetan dut astean 2 aldiz gitxienez. Eta zelan bizina zen oinatin, askotan lehen entrenaten hauenan, eta hemen, baina hemen zean urin gustora hau entrenaten dut, azkenean betiko lekue da. Eta gero mendi buelta batzuk eta bebai egiten dodaz, baina gero psikologikoki usteot faltea dela apurbet bestera batera hartzea plazak, urduri egi pintenaz, eta ez dut erakusten etxean egiten duten lana. Eta askotan pasau eta noanean pentsatzen azkenengo ingotela, orduen egiten dutela ondoen. Eta da gehien bat lasai noalako. Urrin hau joan barik, oindala, gauz, ustaiak 27. Urriak 10ean jokatu ginen Euskal Herriko askartasun sega txapelketa Gipuzkoan, eta apunta nintzen, aurten egia da ez dutela hartu segarik, 2 egunetan bakarrik, eta hori holan da. Eta inauen bigarren inoizko ondoen. Eta esan joan nintzelako presidioak. Dana entzuten da, eta emoten dago ezetz, baina konzentratea oso zaila da. Eta nire hori faltea eta bai, nire beharrean konzentratea. Niak hortanaz Euskal Herriko txapelketa jokatu ginean 2019 Euskal Herriko txapelketa. Nerea zorondok irabazi zauen, ni gelditu nintzen 58 segundora, baina azken aurreko enborrean aurreratu inauen, eta berez nirea izan bazan txapela, eta entzuten hauen bere preparatzailea, esaten, venga, ezin dago gehiago, eta horri azkenean afektetan dago asko. Frustrazioa,
lehenengo momentuen negarra. Azkenean nire askotan pasea eta pentsetan joan ingotela la hostia eta ere zebestan negarra. Eta gero urrungo gunean, momentuen pentsetan dozu, zarela una mierda, baina urrungo gunean esaten dozu, urrungoan ingoto beto. Eta ja zara sentitan hain txarto. Baina, eske hortik askotan pasaron ez orduen. Nire oso ona, ze aurdun egon nintzen, bederatzi hilak egon nintzen martxan, aizkoran evidentemente, baina mendira egunero, ariketak egunero. Orduen fondo fisikoa ez nauen galdu apenas, eta ustot muskulatura eta besta, baina gero, lehenengo hilabete biek bai izin zala diferentea, orduen, kostabiatan gehien bat teknika edo ritmo hartza, baina segiduen hartu nauen. Osa, 2 eta erdi deko zala umeak hasi nintzen aizkoran entrenetan, eta gabonetarako 4 deko zala egon nintzen nahiko ondo. Ez ondo, topean, baina lehen esan otzuten moden, oin daun modan pentatloia. Hasi zan oin urte batzuk mutilen pentatloia hainbeste urten egon da geldi, eta atzera hasi zen modan. Eta orduan egon nintzela, esaten nagoen, urrungo urtean animoko naz pentatloira. Baina jaken dut burutik. Azkenean, guragote beste gauza batzukaz disfrutau, kasu honetan umeagaz, eta albaot, aizkoran. Eta aizkoran hobetu, teknika asko dekoto betuteko, Euskal Herriko txapela jaztea guztoko jatan, baina nerea arruti, nerea sorondo, laien epikabea oso kontrario onak dire. Eta aizkoran hobetutea izango zen nire. Lehenengo gaztaroan hori hainbeste ez tozu esara kostientea. Baina, adibidez, aurrezkuntzak izten egon nintzenean, elkartu nintzen, azkenean ni beti nago ditute, edo sanuriko jentea, eta gero institutuan, Igorre, Dima inguruko jentea. Baina aurrezkuntzak hasi nagoenean, egon nintzen Galdakao, Bilbo inguruetako jentea. Eta, apurbet ez duten zarenean alkar, ikusten dozu, kotxa nondi datorren, ez? Igual egiten gino zen klaseko afariek eta lan, eta jenteak aluzien hau zaben nire bizitzeagaz, baina nik euren agaz. Orduen, beti izaten dut, ez? Ni behiaieko nintzen Bilbon, logiko nahi zingo zen, zapatu arrasti beten jatea plentziara paseo bat emoten, ez? Eta hori esaten dut, ez noa, ni por el forro. Eta eure egintzako, ez dakit, domeka goiz baten joatea, ez dakit nora aizkoran, baina bai da, hori nondik gatozen, ez? Azkenean, zu bizi bazara baserri beten, mendi inguru baten, ohikoena da, emeko gauzek ikustea, eta nik praktiketa dutena usteotela, baserriko jatorri edeko. Ustote azkenean gutzako kirolari ontzako, euskaldun ontzako, oso garrantzitsua dela gure produktu saltzea, guk saltzean ez badugu akabo, eta gure artean ez pogu egiten akabo. Orduen, nik ustot lanerako pres dauenari lagundin beharriakola, eta nik ustot bai zuk egiten duzun lana dela erakustea, guteko gun produktu ez, azkenean, zelan esaten da, autoktonoa dana saltzea. Eta gu gabizenak, bebai, lagunduin behar dugule, saldu gure dauenari. Azkenean ikustot alkarlan bat dela, bai zuen partetik eta gure partetik, eta guk ez badugu egiten, desagertuko dela.